Berriak urte azken hiru urteak nahiko estu pasa ditu, baina zorionez beti ondo bukatu ditu urteak, ondo nondi begiratzen den, ze langileak oraindik oso prekario jarraitzen dute soldat aldetik. Baina egia esan behar baldin badugu, mendik aurrera itxaropentsu gaude eta pentsatzen dugu eszenario berri batera, agertoki berri batera goazela. Horrek esperantza ematen digu aurrera begira, proiektua sendotzeko eta batez ere gure azkenengo urteetako kezka izan dena langileen egoera hobetzeko. Esango nuke, hasierako momentutik, sartu nintzeneko momentutik eta orain momentu honetara aldea handia ere egondala, ikusiko esango nuke zerbait azpimarratzekotan alderdi ona edo uste dut proiektua oso ondo, bere ritmoan baino oso norabide honean egokitzen ari dela gizartean gertatzen ari diren aldaketa guztien aurrean. Eta are gehiago esango nuke gure esparruan buruan kokatu dela proiektua. Oso aurreratua dela beste zenbait egitura edabideekiko. Beraz, lidergo postu horretan, aurrea jute horretan ere ausardia, baino aldi berean aukera asko ikusten ditut. Alderdi ez zein positiboa, penaz, bost urte eta gero ere oraindik egonkortu behar diren gauza asko airean daudelako. Eta bereiziki proiektua egiten duten pertsonen lan baldintzak, gizarte konsiderazioa eta bar, uste dut horretan oraindik alegin handia egin beharra dagoela. Zuarrizko profesionalak ditu talde honek eta profesional horiek gizartean isla eta aintzatespen handiagoa izatea merezi dute, jakina beren lan baldintzak ere duinago eta eskuartean duten erronkaren araberako izatea ezinbestekoa da. Beraz, gazitik eta gozotik ere izan dut arte honek, bost urteko ibilbide honek. Niretzat berria bezalako proiektu baten parte izatea barrutik esan nahi dut, izugarrizko orea da. Nire izena edo proposatu zutenean ere, lehenengo harritu egin ditzan, beti harritzen zea bezdezu espero zure izena agertzea, eta gero, alako hausnarketa bat inden da gero, esan hon bu, ze erantzunkizun alde batetik, eta bestetik ze aukera baita ere ikasten jarraitzeko, eta ekarpenen bat egin behar balin badet, eta albalin badet ere, egiteko. Kazetaria naiz, baina komunikazio alorrean lan egiten dut, ez dut kazetari lanak egiten. Euskal gintzan lan egiten dut, bestetik noa Usurbilko Euskal Elkarteko lehendakariaren naizen aldetikan ere, olako administrazio edo kudeak eta gauzak ere ezaguna ditut, eta nik uste dut hor ere metatu duten esperientzia ere baliogarri izango dela, eta bestetik hori kazetari moduan edo komunikazio alorre ere, nik uste dut hortikan ere aportatu dezaketela, ekarpena egin dezaketela proiektuari, eta noski, ze esango izuz, hau idana guztia gaina umore honez egiten bali badu, saiatuko naiz hori ere, horretan ere, nabaritu dadila.